Gaizka, txapeldun! Kaixo, Mikel, zer Zer modu? duz, torrionea, berriz, seguraldi ekarri dira. Hombre. Una, aizu Gaizka, pentsatzen dut raro egingo zaizula hor de kopiloto egotea. Bai, nahiko Pixka bat bai, ezta? Bai. Zu, korrontzi eta oinkari taldeko txoferra zea. Txoferra, bai, gidaria. Noiz hasi zinen beraiekin lanean? Korrontzirekin lanean produkzioan eta duela, ez dakit 10, 12 urtetxo, igual bai. Aguz ezagutu nuen, ni ja gaztetatik musika lanean egiten duen, eta bera urgaberekin zegoen, eta ja ezagutzen ginean. Eta gero, Aguzek zeukan produkzio enpresa bat edo diskoetxe bat, Bai. eta deitu zidan berarekin lan egiteko, eta horra nintzen kolaboratzen beraiekin, eta hortik aurrera, onaino. Eta enekon? Eneko, oinkari korrontzirekin hasi zen. Nolako da Agus, Barandiaran? Aguz da, geldi ezinezko makina bat. Ostras! Da, beti dago hor, lanean, pentsatzen, proiektuak. Eta nolako da Eneko? Eneko ez da kontzertua eskotara etortzen, dantzariak etortzen dira, baina etortzen dira, serioa ematen du gara pixkat, baina hori, kulturarekin ere konpromesua daukan. Ongi portatzen dira beraiek? Bai. Esan egia, Bai, hori familiatxo bat gara eta... Ze gauza ederra den azkenen denon artean ongi konpontzea, ezta? Bidai luze hauetan zenbat kilometro egin ote dituzue urte hauetan, ezta? Asko, kilometro asko, herrialde asko, Europan zehar, furgonetarekin. Adibidez hori, behin Romatik Normandiara joan ginen, 1900 kilometro. Romatik Normandiara? Bai. Zer zenuten bolo bat Roman eta hurrengo egunean Normandiara. 1900 kilometro. Hori zenbat ordu da? 21 ordu. Mogo mar. Eta nago hemen korrontzirekin delako, bestela nintzak egongo. Seguro, zer. Ez da lan bat, enpresa baten dago lan egiten dut. Azkenien lagun batzuekin lanean nago. Hori erra da, Ze hona, ze polita. Eta hainbeste ordu furgoneta barruan zer egiten duzue? Nola pasatzen duzue denbora? Txisteak, kantatu, zer egiten duzue? Ni hor nireran araukat eta konzentratuta noa, baina atzekoan dako nik uste dut gogorragoa izango dela, hor hainbeste ordu, baina daramate mobila edo tableta, eta gehiena, bai. Eta ze musika entzuten duzue horrelakotan? Musika denetarik. Reggaeton eta horrelakoak entzuten ari duzue? Cuidao. Gehien bat euskal musika igual. Euskal musika, bai. Eta gero folkari buruz doan musika asko. Norbaitek esaten aldizu, Gaizka jarri la pantoja. Bai, eta jartzen dute, baten jartzen dute olakoak eta Julio Iglesias bai. Mira, ez dago, ezki. Jartzen dizkiate olakoak. Eta beraiek kantari edo? Bai. Orain imaginatuko dugu Gaizka, bolo bat dakagula Alemanian, Stuttgarten. Nik iritsi nahi dut ara, baino energia behar dut. Ze musika jarriko genuk hemen? Aber, zuk esan. Akelarren Magaria bestia, adibidez. Zuk abestu eta ni saiatuko naiz gure Agus imitatzen. Erdo. Zaila da, baina saiatuko naiz. Badakite nerekin ez dela zerratuko, bai? Taberna erosola, piatzan. Gitartzale baten melodiak entzunetan. Hau ba, Gaizka! Igual gutxi mugitzen naiz, ezta?